Arratsaldeon, eskerrik asko etortzeagatik, komunikabidei. EAJ-ko lau zinegotzi gaude hemen zuekin eta gure helburua gaurkoan bikoitza da. Alde batetik, aurtengo aurrekontua eman ditzaun abstentzioa pixka bat azaldu, herritarrei, zergaitik izan den. Eta beste alde batetik, nola ikusten deun udal gobernua, udaletxe barruan zinegotzi bezala, detektatzen ditugun eta herritarrei azaldu gure proiektuak bide batez zein den eta nola jokatuko den. Aurtengo aurrekontuen aurrean abstenitzea izan da gure erabakia. Geroago azalduko ditugu zer proiektuk elkartzen gaituen eta zer proiektu erabat urruntzen gaituen. Baina bai esan behar dugu udal gobernua gure helburutatik urrun dagoela eta udal honek duen alkateak markatzen duen estilotik ere erabat aldentzen garela. Gure ustez, kudeaketa oso da kaskarra. Hala ere, egia da, gure hauteskunde programan dauden hainbat ekimen aurrera doazela, eta horiek ere aipatu behar dira. Adibidez, herritarrekin gertuago egoteko aukera emango duen aplikazioa martxan jarriko dela epe laburrean uste dugu. Zestoako sarrera irterak hobetuko dituen irisgarritasun plana ere poliki, baina aurrera dihoa. Eta beste bat, Zubimusuko gunea aisialdirako egokituko duen proiektu ere badirudi aurrera dihoala. Proiektu honek hala ere eskatzen du kronologi pixkat egitea. 2017an guraso talde batek aurkeztu zuen iniziatiba edo eskaera futbol zelaizarrean inguruan korrik egiteko eta aisialdirako egokitzeko. Guk 2019an geure egin genuen proiektu hori eta momentu hartan, hauteskunde garaia zen, EH Bilduko hainbat kidek egia esan sare sozialetan erridikulizatu intzuten eta orain bi urte eta erdi pasata gero badirudi konturatu direla leku ezin hobea dela zestoak behar duen leku hori aisialdirako eta han inguruan dagoen parajea oso egokia dela, ezta. Badaude zailtasunak eta oraintxe berriki alkateak Damulinen emandako elkarrizketa batean aipatu du arkeolanekin eta aldundiekin hitz egiten ari direla, pasaber diren tramite batzuk egokitzen da egiten eta uste dugu epe laburrean hori desaktibatuko dela eta aktibatuko dela posibilitate hori eta hortatik posten gera eta asko gaina. Eta gero beste badaude beste iniziatiba batzuk guk ez ditugunak inoiz oztopori jarriko. Adibidez, energia berriztagarriekin lan egingo duen komunitate bat sortzeak adibidez, asko posten gaitu, guk ere sinestuta gaudelako eredu jasangarri bat dela egin behar den bidea eta hori ere gure hauteskunde programan alazetorren auditoria energetiko bat egin eta udal eraikinak modu jasangarri batean jartzeko modua. Beraz, alde hortatik gauz horiek elkartzen gaitu. Eta ondoren pasako geha, egin ditugun beste ekarpen batzuk azaltzea. Adibidez, eskatu zaio udal gobernuari markesinak osatzea. Markesinaz, aigera esaten, auzoetan falta diren autobus geltokiak. Erantzuna izan da, horiek aldundiari dagozkiola jartzea. Gure aldetik konsulta eginda, bai Donostiako udalean eta bai justu olako lanak aurrera egin behar dituen aldundiko politikariari eta biak esan digute, horiek herri eta auzo altzariak diela eta udalari dagozkiola. Beraz, alde hortatik ez zaigu egia esan edo ez du zintzo jokatu gure ustez alkateak. Eta hainbat tokitan egoera deserosoak ematen dira, segurtasun faltagatik, iluntasunagatik eta uzten dut hori zuzendu beharreko obra dela. Beste obra txiki batzuk auzoetan zaindu eta ekipamentua gozatzeko beharra detektatu dugu eta kasua hontan Ibainarritan eta Narrondon egin beharreko hainbat eskaera luzatu ditugu. Batzutan aztertuko dutela esan zaigu eta beste batzutan ezetz borobila jaso dugu. Eta hola, askar esate aldea, Ibainarritan argizarea osatzea eskatu dugu etxe handia baserriaren ondoan farola bat jarriaz eta ahaleginduko dela esan du udalak alde horretatik ondo. Urtain plazaren inguruan dagoen farola bat ere mugitzea aztertuko dula esan zaigu. Gainetabidea eta aztotxikin bideetan ez da aldiz jarriko, ez da aurreikusten.
Gaineta bidea, bide publikoa konpondu, bueno, ba, dauden guneak identifikatu eta aurrekontu bat prestatuko dutela esan zaigu bulego teknikotik. Ulertzen dugu, ba, baiezko bezala. Eh? Asto txiki bidea konpontzeari, ba, epe motzean lurtek enpresak emaitza jaso ondoren irtenbide bat proposatuko da. Bada, 1985-tik 900 metro karratuko lur eremu bat, udalak bere egin behar duena, eta hor idazkaritzak gaiari helduko zaiola esan zaigu, eta ea epe laburrean udalak eskuratzen duen lur eremu hau. Eta aldiz, Ibainarritako modulo sozialari beste behin ezezkoa esan zaio. Askotan, hitzetik hortzera, esaten dugu auzoetan ekipamentuak osatu behar dira eta auzo eta herri oreka hori mantendu behar dela, ba, uste dugu, nahiz eta biztanle asko ez egon, oinarri-oinarrizko leku bat batzeko, elkartzeko, Ibainarritak ere behar duela, eta horri ba, beste behin ezezko borobila eman zaio. Narrondon, bueno, ba, bi lantxo edo bi proiektutxo eskatu dizkiogu, alde batetik, hor etxien irrisgarritasun arazo bat konpontzea, eta parkalekua planifikatu, margotu eta bar. Esan zaigu, baietz, bueno, irigintza partidatik eta astarrelan bat egin da gero, ba, baloratuko dela, hau konpontzea, edo ez. Bueno, eta hau esan da, pasako gera, bestelako eskaera batzuk egin ditugunak, segurazki proiektu handiagoak, mardulagoak, aurrekontu desientez gehiago eskatzen dutenak, eta ze erantzun eukidegun azalduko dugu. Alde batetik, uste dugu Bainuetxean dagoen tren geltokia eta bere ondoko eraikin txikia, ba, izaera divulgatibo bat izateko kondizioak ematen dutela. Ingurua kontutan hartuta, bai arkeologikoki, bai turistikoki, bai historikoki, eta adibidez Iñaki Azkunek egin duen lana azaltzeko eta modu dibulgatzaile batean leku aproposa izan ditzake, eskatu diegu ETS-ekin dagoen izarmena itxi eta ahalbidetzeko bueno, helburu hauetara. Egi esan erantzuna ezetza bezala hartzen dugu, zailtasunak, oztopoak, frenoa askotan bezala, bai? Baina uste dugu bi eraikintxo horiek ba, posible dutela era horretarako helburu batekin funtzionatzea. Bada beste proiektu bat, hobeto esan da aurre proiektu bat, hemen orain modu askar batean azalduko duguna, bere garaian gobernu batzarrean aurkeztu egun, jakin genduenean, ba, epe motzean udalak arrobiko, osinbeltz arrobiko beko eremua ja bere egingo zuela, eta bueno, martxan jarri ginen, egile esan honek badauka aurrekari bat, ni behintzat plataforma garaian buru belar ibili nintzen, eta orduan ere uzten genuen ba, arrobiak beste erabilera bat izan zitzekela, eta denon artean prestatu dugu aukera bat. Aukera ireki bat da, aurre proiektu bat da, esan dugun bezala, egingo baldima da seguru aldaketak izango dituena, baino, bueno, uste dugu oain aurkeztuko duten bezalako proiektu bat, ba, ambiziozua bai, egingarria ere bai, eta zatika egin daitekeen proiektu bat epe ertain batea posible dela. Planteatzen dugun azken finean zer da? Bueno, ba, arrobiaren beko eremu honetan, sei atal ikusten ditugu, irisgarritasuna posible da egitea hemen planteatzen den bezala bide gorri hartu eta hor dagoen zubitxo hori berrera ikiz joatea. Eta beste detaile bat proiektu honek daukana da 2009an egintzen ideien lehiaketa hartatik hartu, bai irisgarritasuna eta bai guzti hau dena, ba, paseo botaniko bat planteatzen zen horrekin uztargarria dela. Erabat uztargarria da. Ez da bat edo bestea, honek ez du talka bat sortu nahi. Ideiak garatu egin behar dira eta gu zentratzen gara azpiko eremu honetan. Bai? Eta azken finean planteatzen duguna da erdikaldean, bueno, auditorio ireki bat, balioan hitza, antzerkia, makrojaialdiak egiteko posible izango dena,
eremu oso zabala da, eta 1500 pertsonak abituko liak, eh? Oso eremu zabala delako. Ekialdean ikusten da, ba, laku bat, laku hau, Urola ibaiatik datoren urarekin egindako laku bat, ba, bainatzeko edo jolasteko, eta gero eremu zabal batean ikusten da, ba, tirolina, rokodromoak, eta aisialdirako egune bat egun pasako, bai? Eta gero laugarren eremuan, hemen balkona da hoietan, bueno, hor ikusi behar da, ba, zer egin daiteken, zeratikan, claro, hor arriskuak ere badaude, eta hori ondikan pixka bat landu egin beharko litzateke. Bai? Hemen ikusten da, eraikin batzuk, eta aparkalekuak. Bai? Azken finean, zer lortu nahi du honek? Honek lortu nahi duna da, ba, osinbeltzeko arrobiari ikuspegi desberdin bat eman, eta egoteko espazio natural bat izan dadila. Biztanleriak aprobetxatu eta bizitza bueltatu dizaioten. Esan deten bezala, proiektu ambiziozua da, eta bere bidea egitea gustatuko litzaigukena. Bai? Beste proiektu bat, eta hemen ere, ba, EH Bildurekin ez gatoz bat, kulturetxe berria edo kultur ekipamentua nun eta nolakoa egin. Gure ustez, azkenengo hilabetetan hartu diren erabakiak, hau da, erosi diren pabelloi batzutara, adibidez, antzerkia, eta ondo funtzionatu du, eta leku hori provisionalki izan diteke egokia. Ez da leku aproposa provisionalki izaten denean, gero urtetan luzatzen delako, esperientziak hori izaten digu. Pabelloiak erabilera kulturalerako erabiltzea, gure ustez, partxe txar bat da, eta guretzako kulturetxeak berdu orain dagoen lekuan. Eta naiz eta azpian garaje batzuk egon 100 urterako lizitatuta, hori ezindu izan oztopo, eta esaten aigeranean eraikin berri bat, ez da izugarrizko obra faraoniko bat. Gure ustez badaude ereduak herri antzekotan, Antzuolan kasu, ba, antzoki eder bat, musika, dantza, antzerki egiteko albiretzen duena, espazio diafano batekin dantza ere bai, eta gero, ba, herri honek dituen kultur talde guztiei, ba, leku duin bat emango diena. Eta hori ez da egiten gure ustez, orain egin nahi dan berregokitze batekin. Hori baino, gehiago usten dut, merezi du herri honek, eta noizbait heldu beharko zaio behar handi honi, gure ustez behintzat. Gero, eskatu genion irisgarritasun ikerketa sakon bat egitea. Kontutan hartuko dituenak barandak, aulkiak, bankoak, eskailerak, paperontziak, bolardoak, eta bueno, esan zitzaigun, ba, neurri handi batean hori egina dagoela, eta urtero, ba, aurrekontu bat destinatzen dela, eta poliki-poliki joango direla gauzo jedanak egiten. Bai? Eta beste bi kontu. Orain dela hilabete batzuk, jakin genuen Ilarri ondoan dagoen lehengo karaban parkeko gune hori kompost gune, kompost planta edo birrintze planta bat egin nahi izan zela. Hasiratik jakin genuen hori ezinezkoa zela. Zaborrak ezin direlako tratatu, zaborrak hartu eta tratatzeko beste gune batzutara eman behar direla. Informazio eskatu zitzaion, behin baino gehiagotan. Informazio horik seri horik, planik, planifikazio horik, maparik, plan horik ez genuen jaso. Hilabeteak pasata gero, efektibamente, orain esan zaigu, ezin zela hori egin. Eta orduan, ba, improvisazuz, orain egin nahi da edo asmoa da, ba, hor aparkaleko batzuk egitea. Horrek implikatzen du, sarrera irteren dinamika berrantolatu, eta egia da, gaur egun ez dakigula azkenean zertan amaituko den kontu hori, baina txapuza galante irutzen zaigu. Osea, ezin den gauza bat urtebeterako plan piloto bat bezala saldu zitzaigun, langile bat jornada kompletan lanean arituko zena, eta azkenean ezin gauza ezer egin. Eta gero, bide berdearen aktibazioa. Bide berdea orain, zorionez, ematen du aktibatuko dela, Aldundiak izarmena egin du Jaurlaritzarekin, eta udaletxe honek aurreko legealdian egindako lanak bere fruituak emango ditu. Eta usten dut bidezkoa dela, momentua biritsita, ba, aurreko alkate izan zen Josetxok, hainbat lan eginda Iñaki Pregorekin, orain dela aste gutxi joan zaigu Iñaki Prego, eta Josetxok ala eskatu zian,
usten dut oso begirune honez jokatu zula zestuarekiko, eta bueno, oroimen hori berak egindako lanari eskertu nahian. Bai? Hauek izan dira pixka bat, gauza batzuk borondatezko kontuak, beste batzuk aurrekontu txikia berzitunak, eta beste batzuk ikusten den bezala asmo handiagoko proiektuak guk aurkeztu ditugunak udaletxean, eta ze erantzun jaso duten ere esan dugu. Eta amaitzeko besterik gabe, ba, ze ondorio atatzen ditugun. Ondorioak garbi dauzkagu. Udal gobernua ez dago talde motivaziorik. Ez dago talde motivaziorik. Udaletxean alkatea bakarrik dago liberatuta, eta hau ez zaigu bat ere bidezkoa iruditzen. Beak ere onartzen du, onartu du publikoan eta onartzen du pribatuan. Baina ez dugu uste ezer egitekotan denik. Eta desmotivazio hori taldean nabaritzen zaie. Egia hori da. Orain dela gutxi, atzo edo. Alkateak eskaini zion entrevistan, elkarrizketan, Damolinen ere esaten zuen, hiriburutan, baino askotan, herri txikitan, lankarga handiagoa izaten zula alkate batek. Desde luego, era honetan jokatuta, bakarti, talde lana dinamizatu gabe, seguru baietz. Beste era batea lan egin daiteke eta egin beharko litzake. Bestalde, EAJak asumitzen dugu ez ginela udal gobernuan sartu, baina herri eta auzoetako proiektu edera daukagu eskuartean. Hortaz, sinetsita gaude. Eta saiatuko gera, beti izan dugu bezala apurka-apurka, gure proiektuak, hauteskunde programan zeudenak eta beste batzuk momentuan etorriko zaizkigunak aurrera ateratzen. Uste dugu, EH Bilduk txikian pentsatzen duela. Eta herri honek aurrera egiteko behar dituen inbertsioak, ba, ez ditula aintzat hartzen, ezta? Beste detaile bat, alkateak esana da, zestoak lotarako herri bihurtzeko arriskua duela. Eta zer egiten da hori ekiditeko? Gure ustez, ezer gutxi. Iraurri berritzenetik atera gara, eta orain arteko laguntza integrala ere galdu egingo da. Gure ustez, kosta gertu izanik, eta barrukaldetik etorri aldiren bizitariak ere kontutan hartuta, zestoa mapan kokatu behar da. Horretarako inbertsioak egin behar dira, eta batzuk handiak. Eta ondoren eta paraleloki, Aldundiarekin eta Jaurlaritzarekin saretu behar da, ba, turistikoki irakargarria izan dadin, eta zestoa txosten turistikotan lekua izan dadin. Hori uzten dugu dela bidea. Eta gobernu honek, udal gobernu honek ez dugu uste ikusmira nahikorik duenik horretarako. Esan dugun bezala, badugu proiektu bat, epe ertain luzera landu behar dena, asmo handiko proiektua eta egingarria. Eta alkate honek egiten duena da zirt eta sart. Baina zirt eta sart gehiago egiten du desegiteko egiteko baino. Eta ez dugu uste hori bidea denikan. Gu sinetsita gaude, gure prestutasuna lanerako izango du, baina ez bere estiloa eta ez bere jardunak ez gaitu batzen. Beraz, usten dut gehienak esan da gelditu direla, jarraituko dugu lanean, eta, bueno, zestoak merezi dugulako. Eskerrik asko.